Hortxe oso zure lekoa. Arratsaldeon gaizka. Arratsaldeon jauna. Iepa! Bueno. Ze soinu politia, San Ferminak, gaizka? Bai, horixe. Musika politia. Gaizka, prestan dituzu erropa txuriak, zapia, bazkaltzeko eta gosaltzeko eta erreserbak etxean frigorizikoan. Txuria dagoeneko ekarri du, zerbait txuria. Baino gehiago berrizaten dira, Prest daukazu dena? Ez. Ez? Benetan? Ez zara prestatzen aritzen den horietakoa? Ez, dut uste gaur gauean ere prestatuko duan, bihar goizean akaso, eta hori lagunak ditu dela 10-etako hartzeko. Importantena 10-etakoa prest eta antolatuta edukitzea, ze lagunekin eta non egin duzun. Gainontzekoa, bueno. Eta gaur gauean lo ongi egiten du, ibindar batek, bai? Nik bai, lasai egiten du. Eta uste dut gehienek ere bai. Biharko eguna politenetako izaten da politen ez bada. Baina esan duzu, astoratuta zegoela iria sumatzen zela gaur zerbait, ez da astoragarria. Bai, ni uste dut jende honitzek gaurko egunarekin lan egiteari uzten diotela. Naiz eta oporregun ez izan, Baina nik uste dut jende honitzek... Eska deskantzatu, ez bezpera ongi hartzeko. Ez dakit, baina eta oso eserosoa da, Iruñan ibiltzea uztailaren bostean. Bueno, bizitzako azken San Ferminak. Premisa honi erantzuten saiatu zara dokumentalean, eta ongi iruditzen baldin mazaizu, hitz egiten hasi horretik zatitxo bat ikusiko dugu. Bai? Bizitzako azken San Ferminak. Nola biziko zenituzkete? Beste hauek zuen bizitzako azkenak direla jakinen bazenute? Desagertze bidean dagoen mundu hau hankaz gora jarriko duten San Ferminak nolakoak izanen diren jakinei baldin baduzue? Geratu gurekin. Haze galdera, Ez zaila den, hori erantzutea. Ez dakit duna aukerat, hori zertzen abandonatutako, oso itxura distopikoa zuen, atzeko errepide horreko zertzen hori. Hori arangoiti ondoan dago. Bai, baina itxura bazuen, bai. Eta, gaizka, bestei galdetu diezu, baina zuk ze erantzun eman diozu galdera hori edo emango zeniok, Galdera egin nuen, baina erantzunik ez nuen pentsatu. Eta ziurraski dokumentalean zehar hainbatek erraten duten hildo batetik joko nuke, baina ez dut aitzinatuko zein den hildo hori. Ez? Hasi da amuak botatzen. Badakizu gaur gauean 10:00 Badago esaldi bat, jende unitza errebikatzen duna, eta horrekin bat eginen nuke, baina ez dut erranen zein. Baina oso zaila da galdera horreri erantzutea, gaizka? Oso zaila da, zatuko zenuke azkengo San Ferminak zure bizitza, oso zaila da. Bai, gizona, nik ez dakit zer esan. Aurreneko egin akoratzea laiz. Aurrena erki horitzen hau, ni jardin batean egin nuen lurrean, horitzen eiz erki, baina azkeneko izan oso zaila du galdera. Azkenekoan ere jardinan egingo zenuke, ala beste leku eta aukeratuko zenuke. Jardina batean oain dela 3 urte baita ere lo egin nuen. Baita ere. Jardinezkoak, bai, botelako oso garesti zaude gaizka. Ongi. Eta loizean urestatze utenean, edo ura ez zuten urestatzen? Ondoan, zakur bat zegoen, ia nere ondoan pixak urestatu zintuen. Bandela 3 urte. Gaizka, geixak honetan sartu zara, San Ferminen aitzakearekin bizitza, eriotza, bizitzaren zentzua, uranditan sartu zara gaizka? Bai, aukera ematen du horrek ere bai, ez? Entzierroak suposatzen duen bizitzaren jolasa. Ja, hori... Bueno, segi. Agian esan nuke, agian entzierrora sartuko nintzateke, ez dakit, besterik. Egira, azkenak balira bai. Adibidez, ez dakit. Bai. Segi. Igual azkenak izanen irateke ordua. Ja, horregatik. Arrazoia, Maialen, bai, arrazoia. Egia da, jende askoren buruan dago entzierroa korritu, bai, ez, eta hori izan daiteke motibo bat entzierroa korritzeko. Entzierroarena herritu bihurtu da, ez? Gerai batean ganberra da izatetik, herritu bihurtu da, eta bai, baina oso jende gutxik, Iruñeko jende oso gutxik egiten du korrik entzierroan, eta korrik egiten gehienek egun batean doaz, eta punto, ez? Eta korrika, entzierroko ibilbidean ibiltzen dira, punto. Entzierroan atera altza gaizka, atera izan du altza? Osborne batekin istripoa izan nuen arte, bai. Bai. Osborne batekin egin zuzen ere. Gizu, gizonen kontua komentziren Osbornerekin. Bai, arrazoia. Soberano eta... Bai, arrazoia, maintxe torri zait burura. Beraz, zezenak harrapatu zintuen, eta horrela baki zenuen zure azken San Ferminak izan zitezkeela. Ez, orduko hartan ez, urrengo urtean ere berriro korrika egin nuen. Bai. Baina urrengo horretan erabaki nuen ez nuela gehiago korrika eginen. Ez, horrekin ez. Ni ez nahiz oso gautiarra izan, onartzen dut. San Ferminetan eta ez kanpo ere. Baina San Ferminetan niretzat bere balio berezia zeukaten beti entzierroek, eta horrek erakartzen ninduen. Zer dira zuretzat San Ferminak, gaizka? Entzierroa bukatu zirenetik oso modu apalean bizi izan ditudan bestak. Baina batez ere lagunekin egon eta
barrutik leku eta momentu zehatzetan parte hartzeko aukera ematen didaten besta batzuk. Pentsatzen dut hainbat herrietako bestak bezala, ez da? Iruñak oesenatzen duten besta batzuk dira. Azken finean gure imaginarioaren parte esanguratsu bat egun horietan karrikaratzen da. Naiz eta urteko gainontzeko eguna unitzetan, alfonbrapean gordetzen dugu, ez? Eta izkutatu xamarra gainera. Bueno, San Ferminak zer diren galdera hori egin duzue dokumentalean, ikus ezagun zati txiki bat. Nik ezagit zerbait konkretuki ospatzen dugu. Nik ospatu nahi dut, bizirik gaudela eta gustora gaudela eta egun horietan gozatzeko aukera dugula. Hau da Santrineko bihotza, jendea egiten duena. Nik uste dut dela ospatu, ez da deus zehazki ospatzen. Kanpoko jende esango du, festa eta no seke, baina eske Iruñekoak bizitzen dugu beste modu batean oso ez dakit, nola emozio hori, en plan, ez dakit, oso guai. Alegitzen ari etzai, Iruñako jende guzti ez zetik gustatzen San Ferminak. Ipi lagun baitu eta beti oporretara joaten dira. Bai. Asko aldatu aldira San Ferminak, gaizka. Ez horregatik, nik uste hori beti gertatu dela. Bai. Aldatu gauzak aldatu egiten dira, aldatuko ezpalira normalean hilko lirateke. Obera txarrera nola aldatzen dira? Hori norberaren arabera, ez da norberak bizi duenaren arabera. Arrazoia. Bai, eta gainera, mira, dokumentalean aipatzen den bertze gauzetako bat. Adinaren arabera, adinaren garaien arabera, San Ferminak desberdinak izaten dira. Ordu desberdinetan ateratzen zara kalera, eta gauza desberdinak, eta diru kopuru desberdinak gastatzen duzu. Bai, dokumentala aipatu duzula, 100 lagun inguru elkarrizketatu dituzu, euskaraz eta gaztelaniaz. Nola izan da, lan hau? Bueno, egia erran, iaz ere antzeko dokumental bat egin genuen, hurbilpen sakon bat egin nahian, eta metodologikoki oso interesgarria da, erabili dugu kamioi bat leku desberdinetan antzeko moduan grabatua izateko, ezta? Eta beraz, planoak esanguratsuak dira, lekuak esanguratsuak direlako, baina erraztasun eta batez ere velozitate handiz grabatu izateko elkarrizketa haunitz. Eta gero horien artean, bakizu, aukeraketak egin, nahi genuen zentzuan pixka bat eramateko gidoia. Eta egun horiek nola aukeratu dituzue, egun pertsona horiek? Bueno, kastin bat egiten da aldez aurretik, biltzen da jendea, zei izenak ateratzen dira, eta gero, kasu batzutan asmatzen duzu, eta beste batzutan ez horren bertze, ez? Hemen gertatuko zaizuen bezala. Gutxi asko nahiko zenukete Iruñako soziologiaren erakusgarri edo ez? Bai, eta egiten ditugun galderen arabera erantzun batzuen bila zoazelarik, bakizu gazteek modu batean bizi dituztela festak eta ondorioz erantzun batzuk izanen dituzula, eta gero gauza zehatz batzuen bila ere joaten zara, ez? Pertsona berezi batzuen bila, edo modu berezi batean festak bizi dituztenak. Ez dut uste bertze edozein saio batean baino bereziagoa denik. Espezializatua. Hala ere gaizka, esan duzu, ez da? Gazte batik galdetu ezkero, espero duzula erantzun bat, helduago batik galdetu ezkero beste erantzun bat, harrituko zintuen norbaitek? Bai, nahi bereziki gustatzen zaizkit, normalean gauzak egiten diren bezala egiten ez dituzten pertsonak. Eta kasu honetan, esate baterako, San Ferminetako ohiko errituetatik kanpo ibiltzen diren horiek, ez? Edo bertze modu batean, nik bereziki estimatzen ditu, San Ferminetan, garai batean gehiago zen, ez pankien garaian arbena zen, baina, zuri gorri zianzteari uko egiten dioten horiek. Zergatik, ez? Gure itagala egiten zuen, zuri gorriari uko egiten zion, eta erraten zuen hori etzala ditura, hori gauza moderno batzela, eta gaina arrazoia zuen, ez? Horrela aldatzen dira gauzak. Jende berezi hori, bizkat apurtzaileak direnak, ez da? Uste, horiek erpina emate diotela ikusentzunezko, horrelako ikusentzunezko bati. Aurreko batean egintzen duten beste dokumental bat, pandemiaren osteko lehenbiziko San Ferminei buruzkoa, hauek oso desberdinak aurre ikusten dira? San Ferminak oso desberdinak izan ote diren iazkoekin konparatuta, ez dut uste, baina guk egin dugun dokumentalean bai eman nahi izan diogu bertze ikuspegi bat, eta da jendea muturrera eraman. Aurrekoan ziren, bukatu da pandemia eta guazen kalera eta kasu honetan, guazen mugara, Orain esaten ari gara energia kontuekin, Trumpen erokeriekin, gerra dela eta muturreko egoera batera ezote goaz, aldaketa klimatikoa, nola dauden itxasoak, demagun hau bukatzera doala. Eta baukazula San Ferminak, baina azkenak izanen direla. Horren aitzinean zer, ez?
Hegazkina kolpe bat jotzera doanean, zer egiten duzu? Azkeneko gauza zer da? Egia, Eta jendeak ongi ezagutzen alditu Sanferminak. Denetarik dago. Bakoitzak bizi ditu bereak, ez? Eta egiten ditu bereak, eta batez ere gauza bat. Sanferminak ez dira gauza bat eta gero jendea doa horra, baizik eta jendeak egite ditu Sanferminak parte hartzen duen heinean, ez? Eta horregatik bakoitzak bizi ditu bere Sanferminak, eta badago jendea Sanferminetako gauza batzuk ez ditula sekula bisitatu. Hori zesan nahi, no? Bai, hori hola da. Nei entzierrilloa ikusi nuen arte, ez? Gau ez zezenak korralillo, gaseko korralioetatik Santo Domingo aldapara eramatearena, lehen aldiko ikusi nuen arte. Denbora asko pasatzen. Ez, igual ez da buruan izan hori existitzen zenik ere. Edo, ez dakit, gaueko zenbait giro, desde logo uste dut ez dut dala oraindik ezagutzen. Ze politiak zuri beltzen irudia. Hasieran egin dizugu galdera, eta hola, ez duzu guziz erantzun orain beste modu batera galdetuko dizut, bai? Hori akusazio bat da. Ez, lasai. Beste modu batera galdetuko dizut. Zure azkeneko Sanferminak izango balira, zeri etzen nioke gutxik egingo? Amarretakoari. Seiko bezperako amarretakoari eta ondoko Iruñeko Aldezarreko paseoari, Carmen Kaleko bukaeran dauen brindi sarrita horri. Lagunekin. Lagunekin, bai, ze pentsa, esate baterako, holaxe esanen dizuet. Bihar amarretakora etxera etorriko diren lagunak, dira nire betiko kuadrilla, eta azken urte honetan uste dut bakar bat ikusi dudala behin. Pentsa. Baina bihar amarretakora. Eskerrak Sanferminei orduan, ez? Ederra, oso ongi.